Iparra Euskal Herriko kostaldeko udalerri bat da, Espainiako iparraldean kokatute Bizkaiko probintzian da, Lehartibai eskualdin, Gipuzkoako mugatik urrin, honek herrisa 8.000 biztanle inguru dauke, Ondarru beran arrantzako tradizioatxik eta portuatxik ezagutzen du. Longi 2008 eraiki izan. Honek edifizuk lau pisauk ez eta gauza bakotxin, gauza desberdin egiten da, pisauk bakotxin. Eta hori lonja jungoa eta Angel Maria zengoa. Atzaldean Angel, zaitzak izan lonja barri funtzionate? Gu hona lonja barri sartu ginen 2022 urte. Gau izan ginen, kontrazio izan zen den pasazen hona, estrenatea. Eta 2023 sartu zen ja OPAO edo arrasteko enpresa, arrasteko txalopako. Etorten izen barko nu izaten di? Normalin izaten di hasi galizitxik eta otarra bira pekutentik. Zehatxik etorten di daneta o danetatik, kakauen infrastrukturi erosgine oso potentia, eta abriku. Eta gero, uda batez, uda barri xan, arraine kokatzen da zoni, antxoi, izan daigun erregine, Ondarru parien edo amentxe hori izaten da. Ordu, hau logi ukitxe eta porto potente bat, infrastruktura erosdinak potenti izan da, txalopa asko etaten. Eskoten gazkin Galleguak, Asturianuk, Kantabruk, eta gero Euskaldunak edo. Gizenak Ondarra bitxarra. Eta esarren bat erbeste, baina generari Ondarra bitxarra. Urtzintzen nahi zubitzeze biharri zen, eta ze harrain mota? Izaten da urtarun arabera, haude, legun normalen izaten da sardini, txitxarru, olako harrain motak. Eta jau da barri zarreran, haude, ontsegatzen modu, martzu aprilien, maiatza eta ekaini izaten da berdela ziri, eta gero ja antxoi izaten da erregine, ekaina zankunak hartek ez. Gero ja udan, izaten da gexena, egaluzi ero atune. Ez da izan beste harriak iztezen atrapatu, baina gexena atune izaten da. Eta ja berriro udazken ero izaten da, negua behide, sardini, gexen antxoit atune izaten da, eta berdela. Erosdik nuk izaten di, ondarrutarrak ero kanpo? Erosdik gexenati ondarrutarrak ero ondarruku zein. Kanpotarren bat ero beste gara, baina euroko ondarru gutiz kanpoko gentia izan daigun gero zaltzen. Baina ondarruko gentia. Gurasuk handik eredataku edo da garaitzen da. Oso potente. Lonja barrizek, komoduela ginarretxiko? Ustezun modun, batetik otzankat izta purtzen, lehen gehuazen moru, euskidaldatan, izaparragatan, arrainak ari dira ditxera. Eta hori, otzankat iztanetik apurtzen, arraine oso egoera honin eteten daun bertokite, eta aparte biharrak ez zera garrizeta atertu dira. Askotan ez gara enteraten egizareko kanpu zeu egitante, oso biharreko oso. Zerrik asko, Angel.